Gaurkoan Urdanibia plazara hurbildu gara. Hain zuzen ere, Irunen kuadrilen eguna ospatzen bai da Peitxigotxi elkarteak antolaturik. Beraz, guk ere egun honen lekukoa izan nahi dugu zer gertatuko den gertutik ikusteko. Etorri gurekin. Bale, konta iguzue, nolako espero duzu 2008ko kuadrilen eguna? Aurreko urteko baina hobeto espero, bueno, oso ondo pasatu nuen, baina gertatu zera fikauan eta guzti hori. Espero aurten ez gertatzea, baina, bueno, hobeto, ondo. Seguro festa oso ona izango dela. Bai, seguro, hori beti, fijo. Gainera zu, adibidez, kamisetarekin ikusten zaitugu, beraz, guztiz. Beti prest, hombre. Chulísima. Eta zer da, egun honen inguruan, gehien gustatzen zaizuena? Azkenean kuadrilla guztia elkartzen gehala eta ja festak hasten diala. Hori da, eta giroa ikustea, eta hola, eta musikakin egotea, dantzatzea, edatea. Primeran neskak, mila esker eta ondo pasa. Bale, neskak, bueno, konta iguzue, nola prestatu zarete aurtengo kuadrilen eguna bizitzeko? Bueno, a ver, egia esan gu era pixka azkeneko orduko, bai. Orduan, a ver, jungara primarkera eta erositugu horrelako alkandorak. Bastante sencillo. Gero jungo gean nire etxera bazkaltzera eta fiko gara. Hori da, bai, horrela daramagu ja 6 urte edo, ja ez gara fiko bara juten bazkaltzera. Beraz, gaztetxoentzako. Hori da, plan finkoa, ez dakit nolako espero duzuen eguna edo zein den gehien gustatzen zaizuen momentua. Niretzako poteoa, osea, pues txaranga, goiza, eta gero buelta. Txarangatik, elektrotxarangatik, ondo, gustora. Bai. Mila esker eta super ondo pasa. Berdin, aio. A ber, mutila, konta iguzue, kamisetekin ikusten zaituztego, bueno, zu atzetikan, zergatik erabaki duzue kamiseta hauek egitea? Azkenean, entratu ginen egin zutela txapelketa hau eta pentsatu nun itea kamiseta bat aurten, beti ematen genulako alkandora bat eta pixkat zerbait berria egiteko eta dultzaineroa dire guretzat urteko momentu berezi bat eta nahi izan genituen jarri kamisetan eta pixkat mezu honekin asko gulertuko ez duten sentimendua guretzat oso berezia dalako eta pixkat hori da, pixkat kamisetaren zentzua edo. Erraxa izan zen diseinu aukeratzea? Ez, egia esan ez, gogine igual aste bat diseinatzeko, baina azkena lortu genuen eta egin genuen, bai. Eta zer espero duzu gaurko eguna? Zein izango da eguneko momenturik bereziena? Niri gustatzen zait asko fiko batikan zentroa bueltatzen garenean hor txarangak eta hola hori. Eta zure kasuan? Nire uste ere momentu hori azkenean bastante hola dela, bai. Espero dugu oso ondo pasatzea, beraz mila esker. Sari banaketarekin hasiko gara. Lehenik eta behin konta iguzue, zer espero duzu gaurko egunaz? Bueno, ezakit, gaurko egunakin pixkan ere festen hasieran eskusa bezala ez, erabiltzen dugu, herriko gazte guztiak elkartzeko, ondo pasatzeko eta elkarrekin festa egiteko. Bai, nik nahi dut nire lagunekin ondo pasa. Primeran, gainera kamisetarekin ikusten zaituztegu, beraz, guztiz prest, ez? Bai, egon geha horbueltzak ematen, urtero goten geha pentsatzen ze kamiseta jarri, eta aurten, Aurten azkar jarri geha ados. Asko gustatzen zaigu beste urtetan. Hori da, ez dela gutxi, eta zein da egun osoan zehar, gehien gustatzen zaizuen momentua edo? zaila, Bazkaria. Bai. Egoteatanak horrelkarrekin, bazkaltzen, eta ez dakit. Bai. Bueno, ia da bazkaltzen denbora asko egoten ez diala. Baina, bueno, bai ez, bazkaria inistea eta hor fikoa barruan badera batea gotea, musikakin, eta bai. Oso ondo pasat, eta asko disfrutatu, bale? Beran, kamisetarekin ikusten zaituztegu, gainera sariarekin ere, ez dakit saririk jasotzea esperatzen duten. A ber, pues egia itortu behar dugu, bai. Ze, horre, espero genuen, egia esan, bidean gentozela esan dugu, badugu irabazten egia, txasko pixkat hartuko genuela. Orduan, pozik gaude bigarren sariarekin. Bai. Gustora. Eta zergatik aukeratu duzue gai hau, diseinu hau? Bueno, leheno esan dudan bezala, hemen aurrealdean gure kuadrillaren izena edo agertzen da, eta xolo agüita da. Eta hau, justo kamisetan eguna batekin ere badu lotura, izan ere, bain dela 10 urte edo, Hondarribiko kuadrilla egunerako izen baten premia genuen, eta ez genekien zein jarri, eta azkenean hauxe aukeratu genuen. Eta gero hemen... Badak historia, ez dugu kontatuko. Da txorra bat. Eta gero hemen, Bizkarraldean, ikusten da, Irunentzun ur nahi dugu, eta bizkate referentzia egin nahi izan diogu, fiko bara joaten garenean kale jiran, nola ura botatzen diguten eta,
ez hori. Irungo herriari ura eskatzen diogu, balkoidatik bota diezagun. Ea zerutik ez den erortzen, baina konta iguzue, herri bazkaritik edo kuadrillen egunetik zein da momentu gogokoena. Ni kale jira, niretzat kale jira. Uterako garaian. Eta bueltatzerakoan garaian ere, Ere bai. Gero igual ez gara inbeste hartzen, ez gara inkontziente bueltan, baina bai. Pentsa bakagu hor memorian, baina... Ba, mil esker eta super ondo pasa eta ondo ospatu, saria. Entzun, ura nahi dugu, Irun, entzun, ura nahi dugu. Bueno, konta iguzue, lehenengo sariarekin ikusten zaituztegu, beraz, pozik egongo zaretela imaginatzen. Oso. Nola egin duzue diseinua, nola erabaki duzue? Ba, ziginen nola arratsalde batean euria zegon eta esan genuen, venga, goazen pentsatzera ideia bat, kamiseta lehiaketan parte hartzeko, eta ziginen level 21 honor egiten bozetak, eta gustatu zitzaigun ideia, hori ibilbidea pixkat, gauza signifikatiboak hartzen kontuan, eta hori hola atera zitzaigun, gero beste batek, kuadrillako beste batek diseinu egin ordenagailuekin, eta, bueno, polita atera zaigun. Eta zein da kuadrilla eguneko momenturik gogokoena, edo gehien disfrutatzen duzuena? Nik uste, ez dakit aukeratzen, osea da, egun orokorrean da jaietako onena. Hor gainera ospatzeko aitzakia baduzuz, beraz ondo pasa, bale? Mila esker.